Bai, lehen azaldu dudan moduan, nik uste legealdi honetan ahalegin oso importante bat egiten ari garela gure ostalaritza eta merkataritzaren alde. Ez da hor, aipatu ditut 5 ekimen zehatzak, alde batetik nik uste ahalegin importante bat egin dugula zergak eta tasa jaisteko helburu horrekin. Bestaldetik, ari gera gure merkatal erdiguneak berriztatzen eta balorean jartzen merkatarien alde nolabait, eta hor ditu bai algortan garatzen ari garen aldaketak Torrene Zabala kale horretan eta plazan edo aretan egindako, Urkejo kalean egindako peatonalizazio ekimen hori, edo Romon Aurrezki Kutxa kalean, Gobelondo eta Kalaguan egindakoa. Bestaldetik ere, hor daude, aurten ere eta bereziki merketariei zuzendutako kontratazio laguntza horiek, 80.000 eurotakoak. Ari gera behin eta berriro, hainbat eventoak edo ekimenak antolatzen bisitariak erakartzeko helburu horrekin, Dinosaurio Parkean edo itsasoaren aste hori aipatu ditzakegu. Eta gainera ari gera beti sektorearekin ari ginez. Horretarako martxan dugu merkataritzaren maila eta baita turismoaren maila, eurekin ari gera pixkat dena aztertzen eta ekimenak bultzatzen. Eta beraz, gabonak datoz, denok dakigu moduan gabonak dira nolabait merkatarientzako denbora oso erabakikorra, salmenten alde horretatik, segurazki urte guztiko denborarik garrantzitsuena salmentak egiteko, eta nola kontzienteak garen egingo dugu beste ahalegin importante bat horren alde, ezta? Eta gure kanpainaren helburua azken batean zera da, ez kontsumo gehiago bultzatzea, zer denok dakigu ze krisialdi momentuan gauden, baizik eta egiten ditugun erosketak getxon egitea, hori da helburua. Ez gehiago kontsumitu, baina kontsumitu egiten duguna getxon egitea. Horretarako daukagu 1000 lauren saltoki eta gainera kalitatezko saltokiak, ezta? Azken batean, horretarako ze egingo dugu, nolabait gure erdiguneak eta gabonetan pentsatuz, gure erdigune horietan gabon giroa zabalduz eta sustatuz. Eta nolabait horrela erdigune oso erakargarri batzuk bihurtzea. Hori da helburua. Horretarako hainbat ekimen garatuko ditu alde batetik, eta lehenengo aldiz udalak egiten duena, eta argien alde horretan iluminazio guztien kostuak udalak hartuko ditu bere gain. Bestaldetik, gabonetako giro hori sustatzeko ere musika sartuko dugu erdigune horietan, eta gainera kontatuko dugu ere gure abesbatzen kolaborazioarekin. Jarriko ditugu ere oso nolabait gune promozionalizazio handiak eta harritzekoak pixka bat eta deigarriak izateko gune horiek. Eta jarriko ditugu bi nolabait merkatal guneak deitzen ditugunak, alde batetik bezeroi zerbitzua emateko, bertan aukera edukitzeko euren erosketak usteko, gauzak erresteko, erosketak erresteko, bata egongo da Etxolanian aretan eta Romoko merkatari zerbitzua emateko, eta bestea Torrene kalean. Bertan ere 200 karrituak zabalduko dira edo emango dira erosketa errezagoak egiteko, eta azken batean nahi duguna hori da, gabon giroa zabaldu sustatu eta gauzak errestu. Gure erdigune komertzialak pixka bat erakargarriagoak egiteko helburu horrekin, eta azken batean kontsumoa gure herrian usteko helburu horrekin.